Hauxe da dudarik gabe geografikoki euskal bola joku motarik zabalduena. Gipuzkoako mendebalde osoan eta Bizkaiko ekialde gehienean ezagutzen delarik. Horrezaz gain, Arabako iparraldean ere ikus daiteke, Aramaion alegia. Bolatokia 24 metroko luzera eta 2 metro terdiko zabalera duen lauki luze bat izaten da. Bertan, 3 alderdi ezberdinduko ditugu. Lehenengoa, bolaria edo kirolariaren esparrua da. Alderdi honek 5 metroko luzera eduki ohi du gutxienez. Kirolariek bola korrikalditxo baten ondoren askatzen baitute askotan. Zolua lurrezkoa izan ohi da. Bigarren alderdia bolaren bidea da. Bide hau 2 metroko luzera eta 25 zentimetroko zabalera duen ohol batez hasten da. Oholaren jarraian, lurrean bertan, maldari ateratako bide laua ikus daiteke, maila luze baten antzera. Maila honek ohola bukatzen den muturretik txirloa jartzen diren tokiraino 16 metroko luzera izaten du. Bide honek hasierako oholaren zabalera izan behar du. Hirugarren alderdia txirloei dagokie. 3 txirloan, izenak dioen bezala, 3 txirlo erabiltzen dira. Txirlo batetik bestera metro bateko tartea egon ohi da. Txirloek 22 zentimetroko garaiera dute eta bola bezala arte egurraz egiten dira. Bola ikusi batean esferikoa dirudien arren, 18 zentimetroko diametroa izaten du alderdirik luzeenean eta 16 zabalean. Eskulekoa duten bolak izaten dira, baina jaurtikialdia egiterakoan ez dira erabiltzen. Kirolariak bere esparrua erabiliz, nahi duen moduan bota dezake bola, bai lasterkadatxoa eginez, bai geldirik. Jaurtikialdia ona izan dadin, bolaren bide hasiran dagoen ohola bolaz jo egin behar da, bestela ohol huts izango da. Bola bere bidetik ezkerraldeko zabalgunera edortzen bada, kale izango litzateke, eta naiz eta azkenean txirloak jo, jaurtikialdiak ez du baliorik. Bolak txirloen esparrura bere bidetik joan eta lehenengo eskuinetik igaro ondoren, besteren bat joko balu, jaurtikialdia ontzat hartzen da, botatako txirloak zenbatuz. Kirolariek 2 edo 3 bola jaurtikitzen dute, eta txirlo gehien zenbatzen dituenak irabazten du.